Segarekin moztutako belarra sardeaz biltzen hasi dira baserritarrak. Soroan ematen dituzte egunak, eguzkia bere ezkutalekutik irten eta berriz gordetzen den arte. Hor dago Maria, hor daude baita ere, Lutxi eta Katxalin, eta hor dago Angela Esnaola. Mizpiradi baserriko lanei hertsiki lotuak eman zituen bere egunak Angelak. Gure herrian, emakume askok euren soroetan egin duten gixara. Zapia buruan korapilatuta eta sardea sorbalda gainean hartuta, belardiko metro luzeak ibiltzen zituzten. Belartxarrak kenduz, lurra landuz eta lurra ereituz.